zarautzen eta esan diguen mugimendu berri bat hasi dela eta oso kolorezkoa eta oso azituko zer da, zer berekin. Arratsaldeon, azalduko diguzue zertan nahi zeaten. Kaixo arratsaldeon, eta zertan nahi zeaten? Bai, oain dala lau azti erratxaio batian onginen da, oain zertzen dugu autotarrak eta pintatzeko guztuan zitzaiten gure lana eta ametxago. Eta ez aiazu, zein da zuen proiektua? Ai, nik itzin beraldez. Bai, Karol, zuritu kauzu izu. Ba, hauzuak alaitzeko eta ez dakit kolore pixka penatuko eta... Bale, nahiko, orduan hauzu gara igatetuko dugu, bale? Bale. Kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer ditzu zaizu iniziatiba? Ba, okupazio polita, jendire sindikateetako gaztiak eta zarrak eta danetik daude. Oso, ondo. Beira, eta amonaren dendak hau, galdera batzuk ingo izkeu amonai. Kaixo, amona, zer moz? Kaixo, ondo, hemen txegaztian artean, earki sentitzen naiz. Eta zer ditzu zaizu proiektu berria? Ondo, gure hona segitzen ginean, kamilloa garbitzen, ustabitzen. Eskerrik asko amona. Noin grafiteruan ajungo galdetzea. Ai. Bai, Hau nahi sartatzeu? Papa, tia nahi, Eta nortu zuatezuek? Ba, grafitero nomadak. Eta zertan inspiratu zuate hau margotzeko? Bueno, ikusten bezala, kiroletan. Eskerrik asko. Bale, zergatik. Eta zer zaitasun bilatu dituzu hau egiteko? Mira, osatarra eta lorreta jozu. Ai, ez artista. Eta zein da grafiteruen historia? Grafiti mundu hau ez da grafitia bakarri. Hip-hopa, rapa, breakdanza, hau kale kultura da. Bota duzu rapa, eman playai. Itxoi, momentu da mesedez, honekin moztuko da gure elkarrizketa eta bertzakin lagatzen zaituzte. Mila Zerbait berria iritsi zaigu barriora, gure amona ere dago txora-txora, neuronai eman eta ez zaitez aztora, kaleak margotzeko heldu da denbora. Kolorez blai eta espresioan gora, gure auzoentzako ederra izango da, utzi gainontzekua eta etorri ondora, auzoek badakagu hainbeste ganora.